14 urterekin, más o menos, hasi nintzen. Harinago ikastolan ibili ginen apurra bertzotan eta hola, eta Santutxuko Arte Eskolan 14 urterekin hasi nintzen. Etxean hasi ginen, aita bazen apurra bertzo salea, eta orduan etxetik hortzera ikusten genuen etxean, eta lako gauzak, eta hortik baina ez bestela ez dut eukiran aurretik tradiziorik, familian, edo... Hasi nintzen LH zigarren mailan hezkuntza arautuan, ematen zen bertsolaritza asignatura moduen, matematika edo euskera edo beste edo zer ematen zen moduen, eta gero ja DBH batera paso gehienin ja izan zen eskolaz kanpoko beste ekintza bat. Eta bueno, batzuk hartu genuen, ez dakit, tranquilo edo zigarren mailan, eta erabaki genuen DBH lehenengo mailan jarraitzi, eta punta ginen 15 bat edo, eta horren gantzau nintzen, eta etxetik bebai, bertsozaletazune eta bizkat pegabia da, egizia gurasok ez diela bertsozale zutzuek. Baina, bueno, finalen batera, bertsopizkariaren batera, saiaren batera, nahiz eta gogoz kontra joan, beti joan izanaz, eta momentu baten, bai izan edan probau nahi dut hori, eta DBH batetik aurrera, erabaki noan probatzi, eta bueno, gaur arte hor gauz. Lehenengo plaza holan jende aurreko izan zabe kasariketako saio bat, Igorren egin genuena institutoan, eta hori taldekako sariketa bat zen hori, eta orduan izan zen, horretzen dut urduritasun handiz, baina aldi berean ekipoka zen, orduan, zen beste pizka beste rollo bat. Lehenengo tariko bat gogoratzen dut eta izen zen, urtero joaten ginen Euskararen eguna zala eta Sarrikoko konserbatoriora, Deustu eta Deustuko inguruko eskolak eta egin genuen bertso jaialdi bat, izan bat egintzekotan, bertso jaialdi bat, eta tokauiaku agur bat kantatze, ez Euskararen eguna zala eta agur bat. Eta gainera, nahiko entzulagoan nizio, jente askotxoa, zazpireun bat edo gongo ziren. Pentsa, Deustu inguruko eskola guztixen, eta zigarren mailako ikasle guztixen gehi irakasleek gehi, beste 600 bat egon ziren, eta agur bat kantetik esan, etxetik prestatutako agur bat, entzaio eta izpila horrien gurasori sortzi aldiz kantautan, baina alan daben momentuen kak eman ginen, kak. Gogoratzen dut, igo estenatokira hori dan ikusi, eta hain ondo jakin eban bertxe hori, eta hain ondo ikasi eta preparaune ban hori, aztu egin edala. Baina, bueno, ustot hori pasau behar dela, gero gustura kanta balizioteko, zure leku etopatzeko, edo behintzat jakikeko zer dan eta jakikeko publiko aurrien jartie zer dan. Aldi berean zen, igual plaza handian edo, esen oso oraindik oso emakumeen presentzia oso handia, baina gero bestalde batetik, ni hasi nintzen bertso eskolan, gehienak, adineko gehienak neskak ziren, hiru neska eta mutil bat. Orduan, bageunden gure adineko batzuk eta bageunden neskak. Gertatzen zena zen, gero bidean geratzen ginen zirela, ez gehienak. Baina, adin horretan eta beko bertso eskoletan eta bageunden hasita, baina oraindik plazan oso gutxi zebiltzen. Umetxoetan eta aplastanteki emakumeak daude bertso eskoletan. Horrela da. Eta, gero, pizkanaka galtzen, eta gizonek errezago eusten diote jende aurrekotasunari, epaiari, eta plazak eskatzen duen guzti horreri. Eta orduan, gero, kopuruak beste aldera joaten dira. Horentzak izanetik etorri zidan sukaldaritza, esan duzunarekin, eta sukaldea izan den emakumearen lan eremu bat eta lan, eta agero sukaldari famatuak burura etortzen eskigunak gizonezkoak dira guztiak. Pizkanaka, gabiltza lan handia egiten alde batetik, eta plaza hori irabazten, espazio txo batzuk irabazten, eta uste dena baina oraindik askoz gutxiago eta baina gabiltza aldaketa batzuk egiten hori. Hori, lan izan dut moduen DBH lehenengo mailan apuntatu ginen 15 edo, eta 15etik igual ginen 13 neska bai. Eta gero, bidien apurka,
joan zinizten zeia, hasi ziren saioek, hasi zen jentaurreko plazak, eta bueno, plaza publikoe gero eta gehiago, eta hor badau lan, eta eken gabe izan lan egin behintzat, baina plaza publikoa ez da emakumiek hartu dauen leku bat, eta ez da emoniako leku bat bez. Orduan, lizentzia hori lortzi ez da erreza, berba ingondik ikusi horrenetik, baina hori alanda eta nik beha ikusten dut, txapelketan adibidez oin, emakume gitxi dauz, gizona baino, eta emakumeon jarrera, nire inguruen behintzat, ez da gizona ideken jarreri. Nik pentsen da dutena da, joan gurot, saio duin baten gurot, baina saio duin batekeko, hona aldo binaz, entreno bierdot, konzentrazio bierdot, azten zara, igual lau hilabete lehen hau, burue jaten eta hau esaten dut ez dakiz eta holan manoi ez dakize, eta botza altzetan bat pentsauko dabe. Eta gizonezkoek ez dut orokortu nahi, baina behintzat nire ingurukoek ez tegek ezka hori. Da joan gonaz, engot urteten dana, ez da errezaizetan hori bez, baina urteten dana, eta listo, eta ondurten bada, txart urten bada, zioz ikaseko dut hortik. Ja, baina ezkin niretzako ez da hori bakarrik. Bai, oraindik ere referente, gureak Bizkaian ziren Iratxi Garra, Oianen beita zebien orduan, onintza hasten igual, baina gero Nafarroan ez ditxoa edo zena eta holan, Maialen bera ere, baina horiek ziren besterik ez zegoen, orduan erreferentea behintzat, oraindik gutxi. Nik ezberdintzen doz bi erreferente mota eta erreferente errealak eta erreferente idoluek. Orduan, nire referente idoluek, izen die, Maialen Lujambio, nire Ibarzabal, Usu Alberdi, Alai Martin, horiek izen die, Olimpuen ikusi da zen bertsolariek eta nire ametxetako maite imaginetan personaji edo. Baina egize da, hori ez da la reala, hor dauz eta, klaro, ez nire referente die, baina, Oiana edo gure bertso eskolako Enaren Muniateri, izen diela nire hurbileko eta nire referente errealak, batxin, ni bakarrik geratu nintzen orden toka horietan ja nausisekin bertso eskolak konpartitzien, eta hor ziren bi mutil, Ander eta Mikel, eta Enare eta ni. Orduen izen zan horra sartu eta bi mutil eta neska bat, eta orduen Enare niretzako izen zan, nire heldulekua. Igual, saio baneko bakoitzien, igual bertso eskolan disgustura geratzen zaren momentu baten edo, beti joaten zara etxera, zapore gazizaz, eta Enare beti egon da, zelan zauz, ez dakit, babesa mundu ez da besti, baina beste babesa muta bada. Da, ez dakit, sentitzen eban ni bat. Nire ni bat babesten nire maite. Nik beti izan dut, niretzako euskalduna izatea autu bat dela. Igual, Eibarren igual ere baina esan zu jaio bazara Izarna Zabalen, seguramente zuk ez duzu erabaki euskalduna izatea, euskaraz bizitzea. Eta gu Bilbon euskaraz bizi garenok erabakiz bizi gara euskaraz. Nik ez banu erabaki kontziente hori hartu, erdalduna izango nintzen, erdaz biriko nintzen, nire lagunak izango ziren gaur egun ez diren beste batzuk, eta bide hori hartu egin behar duzu, orduan Bilbon hori da, eskatzen dizuna da militantzia bat eta esatea, nik holan bizi nahi dut, eta horren arabera antolatzen duzu zure bizitza. Baina bestela ezin da. Bilbon egon badaude espazioak euskaraz bizitzeko edo euskararen aldeko hildoak garatzeko edo, baina, ez dira nahikoa, argi dago, azkenean euskalduna bilatzen du eta badaki hori nahi badu nora joan, eta hori badago. Eta euskal kultura non kontsumitu eta badude leku pila bat, eta badago sekulako agenda kulturala euskaraz, eta bat. Baina jarraitzen du gutxi izaten, konparatuta bestearekin, edo gaztelaniarekin, edo espainolezko kulturarekin, edo orduan jarraitzen du, menpeko egoera baten egoten eta egoera gutxitu baten egoten, argi eta garbi. Nik esan biot, uste dela nire realidadie ez dela beste dozein bilbotar edo bilbotarri euskaldunen realidadie.
Zenik egize da, zorionez nire egunerokotasunean, kenduta taberna batera joan kafe hartzera edo kenduta nire lana edo nire isialdi ez da guztixe, euskaraz egiot, euskara utzien. Hau da, etxien euskaraz egiot, lanien euskaraz egin dut, bertso eskolan euskaraz egin dut, egin duten guztixe, euskaraz egin dut. Orden, ez da erreala. Ez da erreala eta ojala holan bizialko bagina Bilboko euskaldun guztixe. Bilbo zuen bizi da kale nagusien, edo mundu baten, esango dut. Eta mundu horretatik pizkat aldendu gure dagunok eta gure autopolitikoekin bizi, ja paralelora joan gara. Orduen, ez da bide gurutzerik nun danok elkartuko garen eta onartuko dan gu izenda euskaldun, gazte eta hor sartzen din ezaugarri guztizikin, baina euskaldunek garen egien, ez da bide gurutze bat nun elkartu halko garen hor eta guk einalko dugun salto kale nagusire eta euskeraz berbain. Orduen, eta igual oso ameslarize da eta oso utopikoa da. Baina nik uste dut sinistu behar dugula horretan eta sinistu behar dela posible dela edo behintzat topako dugula ez dakit, eskaiera horra heltzeko bide bat. Ze ez badago guk sinisten, ez dago inok sinistuko. Eta egingarri izango da bidez, gero ikusiko da. Baina behintzat, nire ustez garrantzitsu da, egin batien ameslarizetien, sinistie, zure ametxetan, beti ez die beteko, ez. Baina ez badazu sinisten are bitxian. Orduen, nik uste horretan sinistu behar dela, nik behintzat sinisten dut, eta ematen da hau, mundu esalbako dela, ez dut salbauko. Baina sinistu behar da eta lanan behar da, egunez egun nahiz eta gatazkatxu izan, horre altzeko. Edo behintzat, ametsa alik eta egingarri izan eikeko.